Zarete Ezkioko mendi lasterketa mistoko lehenengo txapelduna. Hemen ditugu bigarrenak. Zorionak zuei, 57 dortxalarekin. Segunduko denbora egin dute. Hirugarrenak iritsi dira, zorionak. Iritsi dira Ezkioko lehenengoak. Forzala, por favor. Badator lehenengo Zumarrako pareja, Iñaki Okarit eta... Venga, aztenagoa, 4 eta 8 urteko neskamutikoen lasterketa. 5, 4, 3, 2, 1, aurrera! Aurrera botilak, aurrera neskak! Zaikatuak, txalonero bat beraientzat. Mirandako Jose eta Kandelariak banatuko dizkiete sariak. Txalonero bat. Ezkioko lehenengo mendi lasterketa mistoko txapeldunak Irene Loizarte Sarrionandia eta Paul Bereziartua Praza Durangarrak. Eskerrik asko, txalonero bat beraientzat. Hogeita 9 minutu eta 54 segundu. Txapela jarri. Txalo handi batekin amaiera emango diogu